Ja, bideo honetan egin behar ditugu 3 ariketa tipiko multiplexorekin. Beti galdetzen dugu ariketaren batean handiago batean edo egia taula bat edo funtzio bat multiplexorekin egitea. Eta 3 hauek, 3 funtzio ezberdin hauek egin behar ditugu, 2 hauek eskatzen dute multiplexorekin egitea, 8 kontrol sarrerako multiplexorekin, hau da 8 sarrerekin, eta beste hau 4 kontrolekin, 16 sarrerekin. 3 kasutan funtzioak dituzte 4 aldagai, baina pentsatzeko prozesua pausoz jarraituko dut, bale? Hasi gaitezen lehendabizikoarekin, hau galdera tipikoa da, eta beti sortu behar zaigu, ariketa handiago batean. Egintzazu hau nandatekin, egintzazu hau ate logikoekin, egintzazu hau multiplexore batekin. Honekin, edota egintzazu multiplexore sinpleenarekin. Beraz, nik ere ariketa guzti hauek saiatuko naiz, ez egiten bakarrik galdetzen duten multiplexorearekin, baizik eta saiatu behar naizia posible den sinpleago batekin egitea. Hau da, 2 kontrolesarekin edo 3koekin. Adoz, prozesua zuek berdina jarraitzeko ariketak egiterakoan. Orduan, venga, hasi gaitezen lehendabizikoarekin. Ia hau F bat dela eskusatu ezagun, hau F2 edo FA, FB, bai, FA, FB, igual, bai, FA, FB eta FC. Hasi gaitezen lehendabizikoarekin. Talan, ia. Hemen, 4 aldagaiko funtzio bat daukagu. 4 aldagai baldin baditugu, ikusi duzu posible dela 3 kontrol sarrerekin, 3 kontrol sarrera duen multiplexorearekin egitea. Errexena izango zen honekin, baina eskatzen dutenez honekin, egin beharko duguna da funtzio honen egia taula atera, gero gauzak binaka hartu eta hau konfiguratu, bale? Orduan, egia taula egiteko 4 aldagai ditugunez, idazten ditugu kombinazio guztiak, nik hemen prestatuta daukat hau. Ja, demagun. Hemen, bai. Sarrerak A, B, C eta D. 4 aldagai ditu funtzio horrek. A, B, C eta D. Eta irteera FA. FA. Eta jarriko ditut hemen nire barratxoak, gauzak erraxago. Txukunago egiteko. Eta sartu ezagun funtzio hau egia taulan. Hau ere, errepasatuko dugu. Ja, termino honek eman behar du bat, A eta B biak 0 direnean. Noiz gertatzen da hori? Hemen. Hemen bakarri daukagu A eta B 0, beraz hemen eman behar du bat termino horrek. Vale, hola terminoz joango gea egia taula guztia sartzen. Ja, honek eman behar du bat, A denean 0, B bat, 0 bat eta D 0. A eta B direnean 0 bat, hemen izango zen, 0 bat, ez ba? Eta D 0 denean hemen da hau eta hau. Hortxe, venga. Beste hau, B, C eta D, 3ak bat direnean. Eta hori detatzen da, hemen begiratzazue. Eta hemen, ez da? Bai. Eta azkenekoa A, C eta D, hau denean A denean bat, C denean bat, hemen eta hemen, eta D denean bat, hemen, eta hemen. Ja, batera daukagula, beraz, listo, termino horiek bat ematen dute, eta bestineko kombinazio guztietan 0 eman behar dute. Beraz, badaukagu hemen, gure egia taula, funtzionen egia taula. Akatzen bat ez badut egin, bakizu zuek zuzendu, egin zuek zuen modura, ideia beti argi saratzen ez azaltzen. Orain nola egin hau multiplexore honekin, bale? Hartzen dugu multiplexore hau, jartzen dugu hemen, eta hau nola konfiguratu beharko dugu, egia taula egiteko. Gogoratzazue, hartu beharko ditugu. Aldagai, garrantzitsuenak, A, B, C. Ia, A, B, C, eta hemen konektatu. A, B, eta C. Eta gero, binak hartu behar ditugu. Binak hartu behar ditugu kombinazio guztiak, eta horrela konfiguratu behar ditugu sarrera. Begira, hau 0, 0, 0 denean, hau egin behar du. Behar dugu irteeran beti bat ematea. Beraz, 0, 0, 0, hau jarri behar duenez irteeran, demagun hau dela irteera, hau 0ra jarriko nuke. Batera. Bat, bale. 0, 0 bat direnean, oza, hau jarri behar du hor, daude batera. Urrengo parea, bat 0. Begiratzazue, 0 bat 0, 0 bat 0 denean hau jarri behar du hau, hemen. Eta nahi dugu D alderantzizkoa izatea. Beraz, hemen jarri behar dut D alderaztuta. Hau dixo egin nezaken, baina ez dut egin. Ia, txukunago, D alderaztuta. Bale, nun dago, bi. Hiru, 0 bat, gustazue bat daukagu berriz. Hau batera jarriko genuke, bat 0, 0, B0 daukagu, 0. Irteran 0. Hemen bat 0 bat, dala bost, irteran daukagu, justo den daukaguna. Beraz, hau konektatuko genuke, dera.
D6, bat, 0, daukagu 0. Eta hemen 0 bat dala D berdina, beraz hemen berriz D. Horregaxe konektatuko genituzke gure A, B, C, D lau sarrerak hemen irteeran F azpia funtzioak egiten duena egiteko multiplexore honekin. Listo, hau da eskatzen dutena. Suposatzen eskatu dugula funtzio hau multiplexore simpleenarekin egitea. Bale, ikusi dugu, lau aldagiko funtzio bat egin dezakegula hiru kontrolekoekin, baina eskatzen badegu multiplexore simpleenarekin behar bada trampa egon daiteke. Posible da, funtzio hau simplifikatzerakoan, lau aldagai menpe egon beharrean, hiru aldagaien menpe egotea. Beraz, funtzio hori egin dezake bi kontroleko multiplexorearekin. Ados, orduen, hori galdetzen badegu, naiz eta hemen ez galdetu, egin beharko duguna da, hauxe. Hau simplifikatu eta konfirmatu, ez dela lau aldagaiak daudela, edo ez. Ordene, simplifikatu behar dut Karnoff erabilita. Venga, bazen. Egin behar dut Karnoff, F-aren Karnoff. Hemen txe, hau izan behar da, F-A simplifikatu behar dut. Sarrerak A, B, C eta D, eta sartu behar ditut, ia. Bat, 0, bat, 0, bat. 0, 0, 0, bat. 0, 0, 0, bat. Eta 0, 0, 0, bat. 0, 0, 0, bat. Ia, hau simplifikatzerakoan, nahiko txukuna geratu behar zaigu, nahiko simplea. Multzo honen terminoa da A marra. Eta multzo honena, lau hauek, honen terminoa da C, D. Beraz, begiratzazue, F-A, funtzio potolo hau, daukagula egia taula honetan, behin simplifikatuta, da A marra gehi edo hor C, D. Hemen ez dago, B, ez dago. Beraz, B ez dagoenez, funtzio hau hiru aldagaien menpe dago. Beraz, multiplexore simplena hau egiteko da bi kontrolekoa. Zer egin beharko dugu? Bale, pues honen egia taula marraztu behar dut. Venga, A, C eta D, B ez dagoenez, honen egia taula egin behar dut. Eta hemen F-A jarri behar dut berriz, eta hemen kombinazio guztiak. 0, bat, 0, 0, bat, 0, 0, bat, 0, bat. Eta F-A hemen da. Bat, A denean, da, bi. 0, A denean 0 da bat, eta Z eta D biak bat direnean. Hemen, ja batera daukagula, eta hemen, bat. Hemen, eta hemen, 0. Bat, bi, iru, lau, bost. Bai, hemen D arabera, gauza da, funtzio hautsi izango zela. Orduan, hau nola egin dezakegu multiplexore simplenarekin? Ba, bi kontroleko multiplexorearekin. Bi kontroleko multiplexorea izango zela bakarrik. Epa, ja, txukun dago. Aurraxe, S bat, S0, hemen bat, bi, iru, eta lau, hau esek D0-tik. D bat, D bi, D iru, eta hemen izango genuke, bi kontrol sarrerako multiplexorea, eta nola egingo genuke egia taula, hau, ba, hemen binak hartuta, mazin dizu marko, 0 bat, 0, eta bat. Orduan, zer egin dut bezki hemen, itxoen, C eta D dirinean, geratuko zen, hemen, eta hau 0. Bale. Binak hau, eta, bai, hola xen. Oto arduen nola konfiguratuko genuke hau, ba, hemen jarriko genuke A eta C, eta D, zen azkeniko aldagai hau sartu beharko dugu sarrera hauetan, binaka pare hauen arabera, hemen izan beharko dugu bat, 0 direnean, hau bat, 0 bat direnean D bat berriz, hemen 0, eta hemen 0 bat D bezala, beraz, D konektatuko nuke hemen. Beraz, zirkuito hau, eta hemen FA, zirkuito honek. Eta honek, gauza berdina egiten dute. Eta simplena hau izango zen, ez tariketen hau eskatu. Ados, venga, egin dezagun orduen beste hau. Venga, ja, egin dezagun. Praktikatzeko ja zerbitez berdina ateratzen den. Edo ez, nik uste dut ez da ateratzen dira, hau kopiatuko dut. Jarriko dut, bai. Venga. Hemen, B ariketa. Eta hemen F, B izango nuke.
eta venga bai, zuen merezi hau dena ekartzea, FB, eta hori bai, venga. Ja, nola sartu hau egia taulan. Hauek izan behar dira, bat, FB izan behar da bat, A eta B bat direnean. A eta B lau hauetan, bat, eta bat. Bale, A dinean bat eta C 0. A dinean bat eta C 0, hemen bat, eta hemen ja badaudela batera. 0, 0, bat. 0, 0, bat, bi hauetan. Bat, eta bat. A eta B 0 diren, eta bale. Eta hau, bat 0 daude hemen, lau hauek, eta D denean bat. Hauxe eta hauxe. Bestineko dan, 0 orduan. Bole, gira pixka bat konfirmatzearik, bueno, daukat ametsa baina ez dut ikusten dut dagoen. Hau egin beharko dugu berriz, honekin eskatzen dutenez, ba oso simplea. Ez da egiten berez dizuen egitea. Pixka eta handixo. Eta hemen, aurrean egin dugun bezala. Zer egin beharko dugu konektatu hemen aldagai garrantzitsuenak, A, B eta C, eta azkenekoa, pues binaka hartuta, sartu beharko dugu sarrera horietan. Binaka hartuta sarrera hauetan. Hemen 0 dauka. Urrengoan bat. Urrengoan 0. Urrengoan 0. Urrengoan bat. Urrengoan D bezala. Beraz hemen D. Hemen bat. Eta hemen bat. Hau 0ra jarri beharko dugu. Enable da, hau 0ra, funtzionatzeko. Eta listo. Ariketa horrelaxi izango zen. Ikusiko dugu gehiago simplifikatzen den edo ez eskatuko bagenu. Venga, egin dezagon. Zuek bidea azkar pasatu dezakezue. Orduan berriz hartu behar dut beste karnot bat. Eta bazpare begiratu behar dut, ja. Konfirmatu behar dut. Hemen F, B, ezin dela gehiago simplifikatu uste dute. Eta hemen A, B, C eta D. Ja, 0, 0, bat, bat. 0, 0, bat, bat. 0, 0, 0, 0. 0, 0, 0, 0. Bat, bat, 0, bat. Bat, bat, 0, bat, eta bat, bat, 0, bat, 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 eta lau bat. Bat, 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 alderatitza. Hemen, multzoak. Hau, A, B. Bi aldagai horiek daude. Hau, izango zen A aldatzen ez dena, eta C marra. Beste hau hartzeko multzoa hartuko nuke, hemen aldatzen ez dena berriz A, eta ez da aldatzen D. Begira, ja, termino guztietan dago A, B, C eta D. Beraz, baina hori multzoa geratzen da, beraz, hau ezin da gehiago simplifikatu. Nahi dut esan ezin dela simplifikatu hiru aldagaieta. Hau bukatzeagatik hau izango zen A marra, B marra eta C. Bale, F, B, aldagai guztia daude, beraz, multiplexore simplena hau izango zen. Guazen orain, hau egitea. Ia, nun egingo dut hau. Venga, bai. Kopietuko dut hau. A, B eta C. Ekarri zagun nuntza, hau nixo egingo dut. Egiataula ere behar dugu berriz. Egiataula bat. Eta guazen. Ia, mentxe, ikusten dute da. Hementxe. Hau ikustea nahi dut, egiataulan sartzeko orduan C aukera izango zen. Hemen berriz lau aldagai, A, B, C eta D, hementxe ditugunak. Eta hemen E, C, C. Eta hau, egiataulara sartzeko modu ezberdina. Zeren... Epa. Hau da inoen hartzea, hau nutzo jartzeko. Bai. Zeren orain, funtzioa dagoen banda, zeroekin, max terminoak dira hauek, ez dira min terminoak orain arte bezala. Hau egitaulara sartzeko horrela pensatu beharko dugu. Hau, 0 denean, hau dena 0. Beraz, A eta B biak 0 direnean, egiataula 0. 0ak sartzen dira. A eta B 0 direnean, hau 0 izan behar da. Termino horrek horrela ematen digu. Ia honek, A denean 0 eta B eta C bat, 0 bat bat, orduan 0. 0 bat bat hemen, 0 bat bat hemen, eta hemen, bi horiek dira. Bal, urrengoa, hau direnean, 0, 0, 0, hau da. A, C eta D direnean 0. Hauxe,
eta hause, badago, hoia badago, eta hause. A, Z direnean 0, 0. Bale, eta azkenekoa hau denean. Bat, C denean 0, A denean bat. C denean 0, edo hemen, eta D denean bat. Hemen, bat, 0, bat. Bat, 0, bat. Eta hemen, ez da? A denean bat, hau denean 0, eta hau denean bat. Bale, bestenekotan, batak izan behar ditu. Bat, bat, bat. Bat, bat. Eta hau nola egingo genuke? Honekin, oraindik simpleago. Lau aldagaiko funtzio bat, lau sarrerako edo lau kontroleko multiplexorekin, oraindik zuzenago da. Egia eta ala guztia hemen sartuko dugu, eta hau nik ez du konfirmatu behar simpleago egin dezakegun, edo ez. Bai ez du konfirmatu, hau, edo bai, ez dut egin behar. Ez dut egin behar. Simplifikatu dezakezu Karnoz egin, ikusi zenbat aldage dauden, eta erabili aldage kupurua baino, kontrol bat, gutxiago bat, daukanen multiplexorearekin egitea. Hau nola egingo zen? A, B, C, eta D. Eta hemen sartzen dira balio guztiak. 0, 0, 0, 0, 0 bat, 0, 0, 0 bat, 0, 0, bat, 0 bat, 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 ui, bat, 0 bat, bat, eta hemen bat, 0 bat, bat. Listo. Honekin ja izango denuke, hemen FC, hemen FB gendukan bezala, baina hemen lau kontroleko multiplexora erabilta. Gogoratzazue, nahiko bat zenute hemen atzan dudan hori simpleago egitea, simplifikatu Karnoz egin, ikusi zenbat aldage dauden, eta multiplexore simpleen erabili. Horrela.